Euskal Herriak dituen baliabideak Euskal Herri osoaren garapen orekaturako eta kohesiorako jartzeko aldarrikapenarekin abiatu da gaur goizean Udalbiltzak aurkeztu duen garapen eta kohesio fondoa. Egitasmo honek Euskal Herrian dauden desorekak gainditzen laguntzeko asmoz, nazio eraikuntzarako beharrezkoak diren egitura eraginkorrak sortuko dituela azaleratu dute agerraldian. Garapen eta kohesio fondoaren helburua nazio mailan sinergiak sortu edo dauden sinergiak gabezia handieneko lurraldeetara eta esparruetara bideratzea da. Egitura ekonomiko eta soziala indartzeko balio dezaketen ekimenean sustapenean laguntzea. Udalbiltzako presidenteak azpimarratu duenez, herri desegituratu batean bizi gara indarrean dauden ordenamendu juridikoek lurraldea eta herritarrak bereizten dituelarik. Oinarri gisa eskualdeka egin den azterketa sozioekonomikoa aipatu du Aizpuruak, herri bakoitzak dituen gabezien argazki bat jasoz. Guzti honi irtenbidea emateko tokiko eta mugaz gainiko politikak azpimarratuko dituztela gehitu du. Urratsak hori bai lankidetzan egingo ditugu, udalen, beste instituzioen, eragileen eta herritarren artean harremanak, sareak, sinergiak eta elkarlan ekimenak burutuz. Izaera progresiboa izango duen egitasmo honen finantzazioari dagokionez, bere garaian Udalbiltzak zuberoa garatzen ekimenerako bildutako dirua berreskuratu da eta beraz 315.000 euro horiekin abiatuko da fondoa. Bestalde, teknologia berriei jarraiki Euskal Herriari begira ataria sortu dute, esparru ezberdinetan Euskal Herriaren analisia egiten joango dena egitasmoak aurrera jarraitu ahala.